Kaixo, nire supertxiki maiteak zer moduz gaude? Gaurkoan, gure hitzen boterez hitz egitera nator. Badakizute gure hitzek botere handia dutela, bai guregan eta bai besteengan? Hitz eta pitz egoten gera askotan, bai besteekin, gure buruarekin, eta zer gauza kontatzen ditugun horrek eragina dauka. Zerbait pasatzen zaigunean, nola deskribatzen dugun, horrekin geldituko gea, demagun plazan bultza egiten zaituztela, eta zu bizitu duzu nahi eta bultzatuko bazintuzte bezala, eta besteak esan du, ez, nahi gabe izan da, eta ez, zu bultza diazu nahi eta bueno. Segun nola deskribatzen dugun, hobeto bizituko dugu, edo okerrago, bai? Bideo honetan, hitzak nola erabili ikusiko dugu. Prest, aurrera supertxikiak! Hitzek guregan sentimendu eta emozio batzuk pizten digute. Demagun, zer dira zuretzako babarrun batzuk? Pues agian kriston plater goxoa da eta beste batek esango du, ze txarra. Edo uda, ze irudi etortzen zaizkizu, ze emozio etortzen zaizkizu, eguzkia, hondartza, Euskal Herrian ez dakit, tira, baina, askotan horrekin erlazionatzen dugu, ezta? Eta orduan bizipenak motatekoak edo bestekoak dira. Bururatzen zaizu zuri beste hitzen bat, lagun bat iruditzen zaiola gauza bat, zuri beste bat, apuntatu hemen behan. Hitzekin gure errealitatea deskribatzen dugu. Imaginatu gelako laguntxoren bat, erori egiten dela bizikletatikan, eta usten dezula kristolako disgustua, auta beste, eta berak barruti bizitzen du. Orain bizikletan erori naizela, pues ezin dut jun dentistara, zeren jun behar dut zauria garbitzea etxera, beraz gaur ez noa dentistara. Edo lagun horrek kontatu ziguna, bere txakurra desagertu intzan, eta kriston drama, eta goazen bilatzea eta beste, eta bapatean txakurtxoa agertzen da sobre batekin ahoan. Sobre hori ireki eta 50 euro zituen. Orduan, klaro, historia aldatzen doa. Beste kontu bat dugu ere, hitzak eta moduak ere kriston garrantzia dutela. Bai, adeitsua edo atsegina izateak ez da gehiegi kostatzen. Eta besteek eskertzen dute, eta zure buruak ere. Eta zuri atseginez hitz egiten dizunean ere nola sentitzen zea. Kriston boterea da hori. Zure aldamenean primeran sentituko dira, ezta? Eta badakizu ere beste botere bitxi bat dutela hitzek. Demagun, zuk asko gustatzen zaizkizula kotxe horiak, ezta? Eta, normalean gutxi daude eta kaletik zoaz eta zezu bat bera ere ikusten, baina hasten bat ze hortan pentsatzen, esango zu, etxetik atea eta nahi dut kotxe horia ikusi. Eta kaletik zoaz eta bapatean kotxe hori gehiago ikuste dituzu. Zergatik, horretan fijatzen zarelako. Edo ez zaizue pasa lesionatu eta zu edo zure ezagunen bat muletekin lesionatuta, errena eta bapatean kaletik ikuste dituzula lesionatu pila edo muletakin pila, bai, ezta? Hortan pentsatzen ari garelako eta hortan fijatzen garelako. Bururatzen zaizu zuri beste adibideren bat, hitzen boterei buruz, jarri hemen behan, oso gustora irakurriko ditut. Beraz, zuen hitzak botere handia dute. Gogoratu ze hitz aukeratzen ditun gauzak deskribatzeko, eta nola esaten ditugun eta nola bizitza ditugun. Probatu, esango diazu. Aurrera, supertxikiak!